Kaixo lagunok, zer moduz? Lehenengo eta behin, berriako lagunoi, mila esker kulturgintzari espazio bat eskaintzearen. Musu bat zuontzako. Celia Cruzek zioen, que la vida es un carnaval. Ni ez nago ados. Hala ere, egia da, niri egun grisetan asko gustatzen zaidala. Kolorez janztea. Bai? Eta horretara natortzu gaur, inolako lotzabarik zure aurpegia pintatzera. What happened? Eta horretarako, ba, bila eta bila abestia abestuko dizut. Hemen, zure ametzak, zure gogoak, bilatzera gonbidatu nahi zaitut, ez? Really romantic. Bila eta bila nabil, nun zer aurkituko, mugak bere horretan daude, zuk noiz apurtuko. Bira eta bira nabil, zoroan pareko, haize berrien bila, nine uizateko. Haize berrien bila nineu izateko. Bidaiak asten dira ame txiki baten, ametzaren bidetik inor ez da galtzen. Nik kontzertuak egiteaz aparte, hitzaldi musikatuak eta kantaldiak egiten ditut. Eta batez be, ume txikiek, horlako trompeta soinua egiten dudanean, galdetzen didate ia nola egiten dudan, nondik ateratzen zaidan soinu hori. Nik beti historia bera kontatzen diet. Txikitan, ba trompeta bat irentzi nuela, eta ordutik, ba soinu hori ateratzen zaidala. Eta hoberena da, sinistu egiten dutela. Gora umeak. Naizen apur honetan, mundu bat naizela, orainaren altzoan, inoiz ez bezala. Irakana ahaztuz, zerotik hasteko, bizipenen alboan, barriro ikasteko. Bizi penen alboan barriro ikasteko. Bidaiak asten dira ame txiki baten, ametzaren bidetik inor ez da galtzen. Bila eta bila nabil, nun zer aurkituko, inoiz ez da berandu bizi zaldatzeko.